Guk 10 urte daramagu, 10 urte hauek gutxinaka oso emankorra izan da, 156 ekintza dauzkagu gure planean, oso transversala da, udaletxeko sail guztietara iristen da, eta hortik aparte gero eskola agenda 21 ere 10 urte darama. Guk 10 urte hauetan eman baino jaso agian egin dugu, ezta? Beste herrien esperientziak eta beste herriaren jakina, eta horrek azken baten aberastu eta osatzen duelako baita gure agenda 21 ekintzak edo plan horrek, ezta? Eta eskerrak eman udalsareko langile eta baita politikoeri, ezta? Asko ematen digutelako. Asko ematen digute bere jakinak eta esperientziak eta konpartitu ahal izateko, eta lan eharra egiten delako. Eta gure aldetik, orain falta zaiguna da, herritarrengana gehiago iristea. Eta hortarako parte hartzeko prozesuetan, kontseiluetara, mailetara, ekintza horiek bideratuko ditugu. Eta hortan gaude, hori ja prestaturik edo prestatzen ari gara. Eta gero noski udaletxeko langile tekniko sail guztiekin lehen egiten den bezala, ezta. Agenda 21 da tresna oso aberatsa eta lan handia egiten dugu horrei esker. Etza da tresna oso garrantzitsua eta parte hartzeko ereduekin iritsiko era, ez? Herritarrengana eta herritarrek ere bai guregana, noski udalari eskatzen eta exigitzen gerora begira ekintzak aurrera emateko. Gaur egun ja ez gaude denuntzietako, salaketetako, gaude ekintzez beteteko gure bidea. Ekintzak, hau kolisio baten gaude mundu hontan da hori da. Nik hori azpimarratuko nuke. Gure etorkizunari eta etorkizuneko gazteei zor diegula ingurumen, ekonomi, osasun, eta gure errespetozko balore gizakiak, ez? Eta nik uste hortan oinarritzen dela dena.